Gaur egun arantzazuk ez dauka, zerikusirik garai batekoarekin, historian zehar bat zute jasan ditu eta hainbatetan berreraiki behar izan dute. Lehendabiziko sutea 1553an izan zen, baina guztien artetik gogorrena 3. izan zen. Lehen Karlistadan gertatutakoa 1834ko abuztuaren 19ko goizaldean. Orduko historia ezagutzera etorri gara. Arantzazuko santutegiaren barruan gaude, liburutegiko sarreran, irakurketa gelan, eta gurekin da David Cano, bertako artxibozaina. Kaixo, David? Kaixo. Tira, Jose Ramon Robil, generala, izan zen duela 180 urte hemen gertatutakoaren buru, ibilbide handiko generala, liberalen armadako generala, zergatik eman zuen agindura? Bueno, banik azken finean nik uste dut garaiko jendei minun muteko. Arantzazu azkenean ikur bat zan, Gipuzkoarren danentzat, baita oinatiarrentzat, nahiz eta ondiok Gipuzkoa ez izan, da uste dut izan zela modu erraxena garaiko jendei minun muteko. 1834ko abuztuaren 18. Arratsalde partean iritsi ziren liberalak, ona konta iguzu? Bai, bueno, hemen kontserbatzen dira dokumentu batzu, nahiko interesgarrisak, kontatzen dagoia garaiko kontakizun hau. Eta, iristen dira, zuk esan duzu moan, abuztuaren 18an arratzaldian, 500 bat soldadu, Anselmo Iñurrikarro Antzuolarra buru izan da. Eta, hasieran ez dute euren intentzioa edo argia saltzen, Frantziskotarrek Arantzazuko atiak irekitzen diote. Gero afaldu, beraien gelak eta txukundu, bertan lo egiteko. Eta lotara doiazen momentu horretan, azkenean Anselmo Iñurrikarro, deitzen dio garaiko Lazkaibar abizeneko Arantzazuko guardianei, benetan asaltzeko zein zen soldaduen intentzioa. Rodilen aginduz santutegiari zu ematen. Baina ordurako, frantziskotar batzu susmo hartuta zeuden, ez da? Bai, azkenean gerra kontestu baten gauz. Pentsau bihu oinati 1853 urtetik. Zerla, bai Gipuzkoa, Bizkaia eta Araba probintziako karlisten kuartel generala. Eta iristen dianean ona liberalak, Carlos Maria Isidron atzetik, azkenean hortxe badago bildur bat frantziskotarren aldetik, zer gertatuko zen. Eta izan ziren, euren buruaz beste egindakoak ere. Hori da, pare bat bai. Halaxe esaten dute dokumentuak. Tira, benetako asmoa, azaltzen dietenean, negoziaketak hasten dira. Bai, negoziaketak eta hasieran guardiana saiatzen da mesedez zuez emateko santutegiri, baina azkenean Anselmok Iñurrikarrok argi eta garbi uzten dio Rodilen agindua dela. Baina negoziazio baten ondoren iristen dira ideia batena Ama Bergina salbatzeko. Eta egiten duena Anselmo, kasu horretan da, ematen dio epe bat. Frantziskotarrek zeukatena porteriara edo eramateko, erantzutik kanpo eramateko, eta kamarinetik Ama Bergina jeisteko. Prozesion, oinatira jeisteko. Ama Bergina libratu ahal izan zuten beraz, baina gainontzean nola geratu ziren hemen santutegiko instalakuntzak? Zer keutsi zion zutik? Ezer, nik uste dut. Oso gutxi. Daukagu beste dokumentu oso interesgarri bat, kasu honetan karlista den aldetik ikusita, eta azkenean bertan deskribatzen duena da erabateko hondamena. Paretak, evidentemente, arriskoak zirelako, baina teilatu guztik, hemen zeuden liburutegia, dana, erretaula nagusi, dena egurrez zegoen dena, erreta. Baina San Antoniaren burua salbatu zen, adibidez, eta hemengo dokumentu honetan, ez da, kontatzen hori? Bai, esan dudan moduan, daukagu oso dokumentu bitxia, kasu honetan garaiko karlista batena, eta berak kontatzen du
nola 18 arratzaldean hemen zegoela, sindikatik hurbil, eta ikusten dutela tropal liberalak santutegira sartzen. Erabakitzen duena, bera baituta ez izateko, hemen sindika hurbil zegoen zuloko bazulo baten eskutzatzea, gaua pasatzea, eta hurrengo gunean ikusten duena santutegi osoa zuez. Sindikatik jeisten da, refektorio osoa deskribatzen du, eta sartzen da elizbarrura, eta azkenean bertako panoraman berri ematen digu, nola aurkitzen duen kanpaneroa eskailera batekin kasu honetan okendon relikia bat salbatzen, eta bera azkenean bera basekin azkenen pertsona izango zela hori guztia ez zutik ikusten, eta egiten duena da atetik atera aurretik, justu ate ondoan zegoen San Antonion erretaula oso polita, gore igotzen da, kentzen dio burua, eta elizatik atatzen denean, elizaren kanpoan jartzen usten du. San Antonioren burua etzen beraz, milagroz salbatua izan, eta salbatu zirenak era berean musika partiturak izan ziren, ezta? Bai, hori da. Dokumentuek erakutsi digute orain arte kontatu den ideia hori parte baten egia dela, baina orain bakigu dokumentuek esaten digute frailek kontrol handia izan zutela soldaduengatik. Beraz, gaur egun esan geke artxibo hori segurazki salbatu zela kanpandorren arrisko lau paretengatik. Osa, kasualidade gutxi izan zela gaur eguna iristea. Ez fraile batek bere borondatez salbatu zulako. Gainera, gogoratu behar dugu gare hartan nahiko ohikoa zela motorretako artxiboak kanpantorretan ustea azkenean kororako eskailerak bertan kokatzen zirelako. Santutegiaz ari gara nagusiki, baina inguruko baserriei ere eman zieten sua, ez da? Bai, hori da, ni ustot, datu igual ez ezagunetarikoa. Pentsatzen da bakarrik santutegiari eman ziotela zu, baina hemen dokumentuek argi eta garbi uzten dute ez zirela bakarrik santutegiakin konformatu, baiz eta inguruko baserrei zu eman zioten. Izan zela ekintza bat, hasieran esan dudan moduan, tokiko jendeari min emateko. Frantziskotarretara itzulita, aipatu duzu orain gutxi, kontrol handia izan zutela. Ez zituzten modu honean tratatu? Ez. Datuek, kronikek testuenak ala esan dute. Aparte, zuk esan dituzun bi frailek berez buruaz beste ekin zuten ez aparte, kontatzen dute nola jaisten diran marginakin oinatira, eta bertan oinatin rodilen ofizialek eta era txar baten edo despektibo baten edo hartzen dute fraile bakoitza, komunitatea desekin egiten dute, eta ia fraile bakoitzari bide bat erakusten diote Zaragozara, Gasteizeko konbentuta joateko. 1834ko gertaerak dira horiek, handik 11 urtera, ez da, hasi ziren pixka bat atzera ere, hau bere oneratzeko lanetan. Bai, hori da. Bai, 1855, 56 hasten dira hemengo lanak, zentratzen dira elizan, eta uste dut 1856ko urri aldera edo inauguratu egiten dute, baina bakarrik eliza. Behin eliza konponduta, handik urte batzuetara, ez da, 78an finkatu zen, atzera ere behin betiko, frantziskotarren komunitatea hemen, eta tira, euren egunerokoari, euren errutinari heldu zioten, eta ondorengo urteetan oski, joan dira, berritze lanak egiten, ez da. Hori da, azkenean komunitatea baita gerozta handiago egin da, eta hemen bai 19. mende amaieran da 20. mendean zihar,
egin dira eraikuntza eta obra ezberdinak egin dira baita horren eraginez. Tira, eta hemen sekulako artxiboa dago, David, zuk zeuk eta beste lagun batek, hainbat voluntarioren laguntzarekin, hori guztia txukuntzen diharduzue, eta gaur da eguna oraindik ere, zeinetan topatzen dituzuen dokumentuak orduko historia argitzen laguntzen dutenak, ez da? Bai, hori da, azkenean hemengo liburutegia eta artxiboa nik uste dut, jente gehixenentzat ez ezagun bada. Eta hemen ontsi gabitzen garbitze eta digitalizatze prozesu horretan gabitzen hemen aurkitzen hemen garai baten galdutako dokumentuak eta dokumentu asko azkenean garai honetakoa dira. Eta azkenean laguntzezko eraikitzen garaiko historia. Mila esker. Mila esker zuei, etortzeagatik.